Martuteneko Agustindarren eraikin zaharra hustu dute ostegun honetan, eta bertan bizi ziren migranteak kale gorrian geratu dira. Donostiako udalak esana du udal egoitzaren bat eskainiko ziela, voluntarioen esanetan 50 migratzaile inguru hiriko Lasiren aterpetxean daude, eta era berean salatu dute udalak ez diela behar beste informazio pasatu eta voluntarioek ibili behar izan dutela lan horiek egiten. Arratsaldean mobilizazioa egin dute egiako epaitegietan. Iruñera heldu da Mikel Zabaltzaren omenezko autobusa. Igandera arte egongo da bertan eta eguerdiko 12:00-tatik iluntzeko 8:00-etara bizitatu ahalko da. Autobusaren barruan zenbait testigantza aurkitu daitezke Orbaizetako gaztearen kasua ezagutzeko, izan ere duela 40 urte Guardia Zibilak atxilotu eta hil arte torturatu zuen Intxaurrondon. Giza eskubideen Europako Auzitegiak arrazoia eman dio Ibon Fernandez Iradi euskal presoari, Frantziako kartzeletan preso egon zen garaiko auzian, bertako epaitegiek behin baino gehiagotan ukatu zioten aske geratzeko egindako eskaera gaixorik zegoela frogatu arren. Frantziako estatuak 10.000 euroko kalte ordainak eman beharko dizkio Fernandez Iradiri eta beste 11.000 euro abokatu gastuak estaltzeko. Arratsaldeon eta ongi etorri abenduak 4 ditu gaur eta sindikatuek hainbat mobilizazio egin dituzte. Ela sindikatuak esaterako etxebizitza arloko premiazko neurrien legearen gabeziak salatu ditu Gasteizen. Etxebizitza eskubidea bermatzea, etxebizitza babestuen alokairuak indartzea eta erabilera turistikoko etxebizitzen legeak garatzea eskatu du sindikatuak. Ela sindikatuak kontzentrazioa deitu du Gasteizen etxebizitza arloko premiazko neurrien legearen gabeziak salatzeko. Sindikatuak adierazi duenez lege honi aurrekaririk gabeko bizitegi krisi une batera iritsi da. Prezioek 2007ko burbuilakoak gainditu dituztenean. Etxebizitza eskubidea beharrean negozioa egiteko ondasun bihurtu dela salatu dute. Adierazi dutenez EAJak eta PSEren legebiltzarreko gehiengoari esker onartuko da lege hau datorren astean. Hemen ideia da, babes ofizialeko etxeen portzentaia murriztea eta horrela enpresek aukera izango dute etxe bizitza libre gehiago eraikitzeko. Hau da, lege honen atzean dagoena da enpresa pribatuen eta bai bankuen negozioa sustatzea. Gero baitare ez da legea aprobetxatzen estatutik datorren eremu tentsionatutako neurrietan aurrera egiteko, hau da, alokairuak mugatu ahal izateko, eta elaren ustez lege hau, onartuko den enpresasko neurrien lege hau, aukera galdu bat da. Sindikatuak etxebizitza politikak aldatzea eskatu du. 2015ko etxebizitzaren legeak jasotzen duen eskubideak bermatzeko. Etxebizitza eskubideak bermatzea, etxebizitza babestu guztiak alokairukoak izatea, barne produktu gordinaren 2% etxebizitza politiketara bideratzea, tentsiodun eremuko legeria garatzea, hutsik dauden etxebizitzak alokairura bideratzea eta erabilera turistikoko etxebizitzak mugatzea eta debekatzea dira elaren aldarrikapenak besteak beste. Eta Bilbon aldiz agerraldi egin dute gaur Eusko Jaurlaritzaren egoitzan hainbat sindikatuk aniztasun funtzionala duten langileen prekarietatea salatzeko eta baldintza duinak eskatzeko. Era berean iragarri dute auzitegietara eramango dituztela enplegu zentro berezitako patronalak. Euskal sindikatuek aniztasun funtzionala duten langileen baldintzak salatu dituzte Bilbon. Ostegun honetan, abenduak 4, ELA, LAB, Komisiones Obreras eta ESK sindikatuek agerraldia egin dute Eusko Jaurlaritzak Bilbon duen egoitzaren aurrean enplegu zentro berezetako langileen prekarietatea salatzeko. Administrazio publikoari deia egin diote sektoreko langileen lan eta bizi baldintzak hobetzeko. Ia sindikatuek negoziatzea saiatu ziren sektoreko patronalekin ELABE, Berezilan, CONACE, FEACEM eta Confebask besteak beste, baina ezezkoa eman zieten hitzarmenik lortu gabe.
Egoera hori ikusita, sindikatuek hitzarmen horren alde aldarrikatu dira urte honetan. Halaber, diru publikoz eta laguntza ekonomikoz hornitzea langileen beharrak lehenetsi gabe eta haien prekarietatea zalantzan ez jartzea leporatzen dizkiete sindikatuek. Era berean, gaur egun indarrean dagoen eredua gaitzesten dute langilei gutxieneko lan baldintzak bermatuak ez izateagatik. Hainbatetan saiatu egin gara patronala mahai baten bueltan jesartzen, sektoreko hitzarmena negoziatu dezaten, eta ezezkoa jaso dugu guztietan. Horregatik, salaketa judiziala zuzenduko diegu. Eusko Jaurlaritzako enplegu sailak ere badeko zeresanik honetan. Izan ere, diru publiko asko bideratzen du enplegu zentru bereziak laguntzeko, eta badeko erantzukizunik gure lan baldintzak hobetzeko. Bestalde, enplegu arrunterako politikak eraginkorrak egin dezan eskatzen diogu. Martxoaren 14ean mobilizazio jendetsu bat bultzatuko dugu gure aldarrikapen hauek guztiek borrokatzeko. Izan ere, administrazio publikoari deia egiten diete eredu hau babesten jarraitu ez dezaten eta aniztasun funtzionala duten langileak enpresetan integratzeko neurriak ezartzeko. Baita langileen baldintza prekarioak babestea ere leporatu eta egoera honen aurrean haien erantzukizuna eskatzen dizkiete. Hori dela eta Eusko Jaurlaritzari eta sektoreko patronalari hainbat aldarrikapen egin dizkiote sindikatuko ordezkariek. 21.000 euroko gutxieneko soldata, 1.592 lan ordu urteko, 100% gaixotasun gozagarria, errelebo kontratua izateko eskubidea eta euskalduntze eta berdintasun planak enpresa guztietan besteak beste. LAB, Steilas, ELA eta CGT sindikatuak Eusko Jaurlaritzak Bilbon duen egoitzaren aurrean elkartu dira, eta Eusko Jaurlaritzari eskatu diote EHU-rako inbertsio publiko handitu ditzala, besteak beste plantilla osatzeko, langileen lan baldintza duinak bermatzeko eta eraikinak eta instalazioak mantentzeko. Euskal Herria Bilduk irmoki gaitzetsi du Gasteizen asteazken honetan agertu den pankarta. Bertan besteak beste PSE-ko idazkari nagusieneko Andueza jomugan jarri da. Koalizio subiranistaren iritziz, kritika politikoa termino politiko eta dialektikoetan soilik adierazi behar da, eta Euskal Herriko eragile politiko eta sozial guztiei erantzukizunez jokatzeko deia egin die. Haurren eskubideak izango ditugu hizpide ondorengo minutuetan eta horretarako gurera gonbidatu dugu Pilar Calzada Save the Children erakundeko Espainiar Estatuko presidentea. Pilar, ongi etorri amaikara. Eskerrik asko. Ze moduz? Oso ondo. Ondo. Haurren eskubideak beti ere oinarri hartuta, nola definituko genuke Save the Children erakundea? Mende batetik gora duen erakunde bat gara, gizarteetik sortua, giza eskubideen aldeko erakunde bat gara, haurren eskubideen defentsarako, eta defentsa esaten dugunean, eta mende batetik gorako ibilbidea eta gero, hasi haurrek giza eskubideak dituztela aldarrikatzetik hasi ginen, eta, bueno, orain gaur egun begien bistakoa dirudien zerbait etzan garai horretan, eta horretan jarraitzen dugu mundu osoan eskubide urraketa gertatzen diren horietan eragiteko. Batetik lan zuzena egiten dugu, emergentzia humanitarioetan, garapenerako esparruan ere lan egiten dugu, haurren defentsa, eskubideen defentsa eta alduntze eta garapen integrala bermatzeko munduan eta gure mundu txikietan ere bai, ze askotan ematen du soilik etxetik kanpo gertatzen direla urraketa horiek eta ez da horrela inundik. Ikerketa aipatu duzu, Pilar, berriki argitaratu duzuelako txosten bat OnlyFans eta bestelako plataforma horietan, ikerketa eta ikesta egin duzuelako, ze ondorio edo plazaratu duzu? Adibide bata, era honetako lanak egiten ditugu, behatzen ditugu haurren eskubideen kontrako urraketak izan daitezkenak, aztertu egiten dugu zer gertatzen ari den, horren gaineko ikerketa egiten dugu, ikerketa eraskotakoa eta kasu honetan, aipatu duzun adibide horretan zuzenean ere egin dugu ikerketa gazte haur eta gazteekin,
eta gero hortik ondorioak eta gomendioak plazaratzen ditugu. Kasu honetan, halako satarruzulo baten sartzea betzalakoa izan da, hor ikusi dugulako, neurri handi batean, banalizazio handiarekin haurren eskubideak eta prostituziorako bideak, prosenitismorako bideak oso modu zabalduta gertatzen direla era honetako plataformetan. Egin kontu, kasu askotan adinez txikikoak direla, eta gorputzaren monetizazioa da plataforma horietan gertatzen dana. Galdera egin diegunean zuzenean gazteei, harritu gaitu gehienek ez dutela ikusten inundik ere hori gertatzen ari denik. Alderantziz, ahalduntze bat bezala edo saltzen diete aukera hori plataformek. Plataformek diru onura lortzen dute hor gertatzen diren era askotako harremanekin deituko diegu oraingoz. Adinez txikikoak dira, babesgabe daude horretan, plataformek dirua ateratzen dute jarduera horretatik, beraz, elementu guztiak ematen dira esan alizateko eskubide urraketa argia dagoela, eta impunitatea argia ere, bai. Harritu gaitu bereiziki gazteen artean kontzientziarik ezak, ez dute ikusten ezer gertatzen ari denik hor, gehiago romantizatzen dute neurri batean edo baita ere normalizatu egiten dute, eta horren aurrean ez dago heldulekurik plataforma horien jarduera benetan ikertu, erregulatzeko, eta beste aldean ere gazte horiekin lanketa serio bat egiteko. Genero ikuspegiarekin nabarmen ikusten da neskei eta mutilei modu desberdin batez eragiten diela, eta bereiziki ikusten ari garena da patroi zar eta txar horiek errepikatzen, neurri batean ere modernizatu egiten direla, baino funtsean hor atzean datzana urraketa berbera dela. Horregatik, ikerketa hori egin dugunean ere, hainbat gomendio atera ditugu, eta eskatzen duguna da regulazioa, argi eta garbi, eta horrez gainera ere, gure artean gabezia handia den heziketa sexual eta afektibo hori lantzea modu sistematiko batez. Pobrezia ere aipatu duzu, Pilar, datu batzuk emango ditugu Europako sarearen azken txostenaren arabera, gaur egun aurren pobreziaren tasa 29% da Espainiako estatuan, 19 Europan eta 15 Araban, Bizkaian, Gipuzkoan eta 18 pasatzokoa Nafarroan. Euskal Herriko datuek zeuzer datuak hobeagoak dira Euskal Herrian, Hobeak dira Estatu Espainiarreko datuekin konparatzen baldin baditugu, eta azpimarratu behar da Europako txarrenak direla Estatu Espainiarrekoak. Eta oso zaila da ulertzea zergaitik den horrela, eta oso zaila edo onartezina da hori ontzat ematea. Bistan da, datu horiek ikusten ditugunean, eta Espainiako estatua ikusten dugunean hor bukaeran, aldiz ikusten ditugunean datu ekonomikoak, bere posizioa ez da hori, orduan zer gertatzen da, nola da posible haur pobrezia izatea baliabideak erruz, gutxienez nahiko, dituen espazio baten. Horretaz galdetu behar nizun, Palestinoko aurrak ere gogoan eduki nahiko genituzkelako, Gazan ez dakite ordezkaritzarik sartzerik eukidu zuen, Gazako zerrendara edo? Gu Gazan gaude eta Gazan bertan egon gara 1960 urtea ezkerostik, hau da bertan gure taldeak daude, eta horrez gainera noski bestelako nazioarte mailako mugimenduan ere sartu irtenak egiten ditugu. Bertan gauden ezkero bertan jardun dugu, denbora honetan guztian, baina esaten aipatzen dizun bezala oso aspalditik ari gara, eta bertakoak dira gure langileak ere bai, horrez gainera noski ekintza edo sostengu jarduera propioa dugu eta eramaten ari gara. Sartzea gainerako giza eskubideen defentsako eta laguntza humanitarioko taldeak bezalaxe zailtasun ikeragarriarekin. Hasieratik beretik eta hasiera diodanean badakit ez dela horrela, baino urriaren 7 hartzen dute hori da. Bertan sarbidean egon gara
denbora guztian sartzeko gure baliabideekin eta blokeo hori pairatu dugu, edozein kasutan barruan gauden ezkero, bai lan egin ahal izan dugu, ospitaleak kudeatu ditugu, beti ere ulertu behar da baldintza horietan kudeatu egin ditugula. Bereziki unitate pediatrikoak jarri ditugu martxan, eta baita ere jaio berri eta amei, familiei laguntza medikoa ematekoak. Eta gero, gure emergentzia esparruetan egiten dugun lanaren beste parte bat da, espazio seguruak edo deitzen ditugunak dira. Hau da, espazio babestuak kokatzen ditugu, nun, sikiera tarte batez, aurrak aur izaten jarraitu dezaketen. Eskola etena ikeragarria izan da, berreskuratuko ez den eten bat izan da hori. Osasun mentalaren ikuspuntutik ikusten ari garenak ez dauka parekorik, ez dugu sekulan horrelakorik ikusi, ez dugu sekula horren beste aur sufritzen ikusi, ez dugu sekulan horren beste aur gozez hiltzen ere bai, baino sufritzen ikusi, eta zauritutako gorputzetan egiten du honek piku. Zeren, orain dela 10 urte egin genuen lehen ikerketa, bertako aurrekin zuzenean beren egoera mentala nolabait ebaluatzeko eta neurriak proposatzeko, duela 10 urte esan genuen ura zela behar bada munduko tokirik etxienea aurrentzat, itxaropenik bat ere gabeko aur belaunaldi bat bizi zela bertan esaten genuen orain dela 10 urte, imaginatu dezakezue zein den gaur egungo panorama. Egia esan, uste dut ez dugula imaginatzen. Horrekin geratuko gara, Pilar Kaltzada, eskerrik asko amaikari tartetxo bat egitearren eta beste bat arte. Mila esker zuei. Eskerrik asko. Azaroaren 21 antiabortisten epaiketa hasi zen Gasteizen, fiskaltzaren arabera antiabortistek egiten zituzten elkarretaratze horietan jazarpena eta larderia egon zen, baina oraindik ikusteko dago epaiak zer dioen. Bien bitartean Askabide Klinikako Igor Elberdain gerentearekin egin dugu hitzordua Donostian, auziaren aurrekariez eta ondorioez hitz egiteko. Urteak dira antiabortistak Askabide Klinikaren aurrean batzen hasi zirela, haurdunaldia eteterazioa zen Andrei jazartzeko helburuarekin, azken asteetan Gasteizen 21 kide epaitu dituzte arrazoi hauengatik eta kasua hitz egiteko Igor Elberdain Askabide Klinikako gerentearekin izan gara. Lehenengo denuntzia daukagu jarritaia 2014ean. Hor jarri genuen, zekan orduan hemen atean bertan jartzen ziren. Atean bertan da jendeak gelditzen aurretikan eta aurrean jartzen fisikoki. Eta orduztikan hor jabai esan genuen, hor denuntziatu genituen, obstakulizatzen zutelako jendearen sarrera guztiz fisikoki eta heltzen zituzten, eramaten zituzten beste tokietara, eramaten zuten ez dakit zertara eta horra egite zutelako. Orduan hor denuntzia jarri genuen, klinika bezala, eta hor lehenengo epai horretan, epaitegiak esan zuena zen, hori izten zutela egin, eta egin bat zutena zen urrundu pixka bat. Eta horren hasi zirena zen espaloian beste aldean jartzea. Hor hasi zen, gaur egun egiten den espaloiako beste aldeko konzentrazio horiek, hor hasi zen epai horrekin. Baina, klaro, legeak garai horretan, ez zuen usten, ez sanitariak, ez zuzendariak, ez klinika bezala denuntziatzen. Hor bakarrikan denuntziatu zezakena zan, edo salatu zezakena egin zezaken hori, zan bakarrikan etetea zetorren pazientea. 2023ko otsailaren 16an egintzen abortu legearen azken aldaketa nagusia, gaur egun indarrean dagoena. Bada legea eguneratzeak ekarri zuen haurdunaldia eteterazioan pazienteak soilik ez, aurrerantzean osasun langilek eta klinikak ere salaketa jartzezaketela. Gu juten gara denuntziatzen, egunez egun aurrean jartzen den errezatzera, konzentratzera eta protesta hauek egitera, koakzio hauek egitera jartzen den edonor. Ordan, zu egunero jumaruzu denuntziatzen.
jartzen zaizkizu, taldeka jartzen ziren, hasieran 5 jartzen ziren, gero 7, gero 2, gero 1, taldeka turnoka antolatutak daude. Orduan, claro, egun batean turnoka baldin badaude, egun batzara denuntziatzen bakoitza. Poliziak identifikatu behar ditu, identifikatzen ditu, eta gero zuk salaketa jartzen duzu. Orduan, guk hori junginean egiten, bai Donostian, bai Gasteizen. Bilbon ez dugu egiten hori, zekan Bilbon ez dira aurrean jartzen justu. Orduan hor distantzia nahikoa dago, ez du klinika datorren emakumeak ez ditu aurrez aurre aurkitu beharrik. Beste aldetik etorri daiteke, edozein aldetik ez du ikusi beharrikan. Hemen, en cambio, eta Gasteizen aurrean jartzen dira, justo klinikaren aurrean, orduan hori da inevitablea. Jendeak aukitzea, ikustea, kartel horiek, errezu horiek, entzutea eta guzti hori. Salaketak jarri ondoren salatutako pertsona bakoitzari 100 metrotako urruntza agindua ezarri zitzaion, kautelazko neurri gisa gaur egun oraindik indarrean dutena. Claro, gu denitzatzen genuena, urruntza agindua zeukan, horrek ja ezin du gerturatu. Orduan beste batzuk jartzen ziren, beste batzuk. Eta Gasteizeko kasuan adibidez, Gasteizeko jendea bukatzen hasi zirenean, hasi ziren laguntza eske, webgunetatikan, kanpotik eta beste aldetatikan etortzeko jendea. Horregatik baita epaituak izan du dira, Valentziko jendea, Madrilekoa, Iruñakoa, beste tokitatik datozen jendea, zintzutelako, zeudenak hemen ja gerturatzeko urruntza agindu hori zeukatelako. Behin hori daukazula eta denuntziak aurrera doazela, epaitegiek modu desberdinetara jokatu dute. Donostian erabaki dute norbanaka epaitzea, edo egunka. Claro, zuk denuntziatzen badituzu, 2 pertsona jarri dirako hor, identifikatuak izan du dira, atestatuan 2 pertsona horiek, epaile izango da, 2 pertsona horiek momentu horretan bakarrikan. Beste bat izango da, urrengo egunekoak horrela jongo dira. Gasteizen berriz, ez zuten horrela ulertu. Ulertu zuten antolakuntza bat zegoela, ulertu zuten guztia batera eta pentsatutako eta ondo koordinatutako antolatuta jerarkikoki eta zegoela, eta orduan egin zuten hasien esan zuten ez. Orduan, elkartu zituzten denak eta epaia elkarrekin egin da, 21 pertsonen aurkakoa. Oso desberdina da, eta epaiketak oso desberdinak izango dira. Eta akusazioa egiteko eta nola egiteko gauzak eta desberdin dira. Orduan, Gasteizen izan duen, 24 hauek izan dira, kanpaina guztian identifikatuta, egun desberdinetan jundien identifikatuta izan dako pertsonak. Eta Donostian berriz, izango dira norbanakoak jungo direnak. Hemen argi eta garbi ikusi ditugu nola bide desberdin gauza berdinetan eraman daitezken eta bi emaitza desberdin. Donostian momentu epaiketa bakarra eginda, gainontzekoak prozesuan daude. Gasteizko 21 antiabortisten epaiketa berriz epaiaren zain dago. 2 lurraldeetan kasua ezberdin landu dute epaileek. Hemen egon dudena da 2 fase oso desberdin, eta daude lehenengo egiten dena epaiketa batean da audientzia preliminarrak. Eta hor, mundu guztia baita joan behar du epailearen aurrera deklaratzera. Hor juntzirenean, 21 horietatik epaituak izan zuten batzuk, hasierakoak deklaratu zutenean, hor dena kontatu zuten. Dena kontatu zuten, uste zuten, ez zeudela ezer gaizki egiten, beraiek. Eta legea aztertu zutelako, eta esan zutelako, hau egiten badugu, horrela egiten badugu, ez dago deliturik, ez dago zantzurik hori horrela denik. Orduan, sekan prestatu egin zuten dena, eta hori dena kontatzen dute. Kontatzen dute nola talde baten pean dauden, nola talde batekoak diren, dela 40 días por la vida, nola arduradunak dauden, nola WhatsApp arduradunak dauden, eguneko arduradunak, turnoak antolatzen dituzten arduradunak, nola jasotzen dituzten bilerak, turnoak egin baino lehen azaltzen zer egin behar duten eta zer ez, nola konportatu behar duten, zer erantzun eman behar duten, polizia baldin badator, nork ekartzen badien, nola egin behar duten, eta behien artean baita onartzen dute, batek esaten du, testuak esaten du, unos lo hacían, otros no. Claro, batzuk arau horiek jarraitzen zituzten, beste batzuk ez. Gu hortikan begiratzerakoan, kartelak altxatzen zizkiguten, seinalatu egiten zituzten, barre egiten zizuten, musuak bota, neri hiltzaile ditu izan didate, osea, bai, ondotikan pasa, zekan, claro, bizitza dago, hemen ez da, Donostian berten adibidez aurrean ez daukazu ezarrez, baina Gasteizen, bai dakazu ondoko taberna bat asko juten garenak, gero txino bat dago, gauzak erostea askotan juten garenak, eta ondotik pasatu behar duzu. Eta, bueno, bazegoen jendea lankideak eta horrela etzutela junai, orduan, nik juten nintzen, eta bai, holako gauzak izaten genituen. Orduan, hori dena onartu zuten, beraien audientzia preliminar hauetan. Horregatik epaileak baita hartu zituen urruntze aginduak eta hor dago base guztia saltzen, bueno, eski, claro, antolatutak daude, hau egiten dute, eta badakite, osea, hor dago dolua deitzen dena, nahi du izan, dakite zer egiten ari diren eta horregatik egiten dute. Konstiente dira hori egiten dutelako, orduan, hori da alde batetik, gero, epaia iritsi zen,
eta epaiketa iritsi eta aldatu egiten dira. Ateratzen dira eta hor presentatzen dira, ez guk ez dugu ezer egiten, ez dago antolakuntzarik, ez dago ezer, ez dago ez, hau ez dago, gu ez gara aparte, bai, ezagutzen dut hori, baina ni ez naiz horkoa, dena horrela izan du da beraien estrategia eta aldatu dute estrategia hori. Baina, klaro, epai baten aurrean esaten duzunean hori, beraiek inputatu bezala gezurra esan dezakete. Zu deklaratzea zoazenean, ezin duzu gezurrik esan. Beti egia esan behar duzu, behartuta zaude bestela, harrapatzen bai zaituzte gezur batean, isuna edo zigorra daukazu. Beraiek ez. Inputatua dena, gezurra esan dezake. Orduan, eta gaur esan dezake gauza bat eta bihar beste bat. Eta ez da jo zer gertatzen. Eta hori egin zuten, baina beraiek ja kontatu zuten gauza guzti hauek epailearen aurrean. Eta gaina egin zutenean deklarazio horiek ez zeukaten inongo presiorik. Grabaketak daude eta ikusten dira. Ikusten da nola dagoen epailea, dagoen bera inputatuak eta dago beraien abokatua. Ez dago inor gehiago. Idazkaria, orduan, horrek ez du hitz egiten eta grabaketak egiten dituen, baina nahi zuten hiruiek eta epaileek esaten, venga, deklare usted. Eta azten dira dena kontatzen. Dena kontatzen dute, orduan nahi zuten esan, naturalki, zegan beraik prestatu zuten guzti hori horrela, eta bere konbentzitua zeuden, ez zegoela deliturik hori egite zuten horretan, legea hartu zutelako eta ikusi zutelako. Fiskaltzaren arabera antiabortistek egiten zituzten elkarretaratze horietan jazarpen eta larderia egon zen. Ondorioz akusatuentzat 5 hilabeteko espetxe zigorra eskatu du. Hala ere zigorra ordezkatzeko aukera eman du eta trukean 100 egunez komunitatearentzako lanak egin. Horrez gain Askabide klinikari kalte ordaina ordaintzeko isun ekonomikoa dago. Simbolikoki 21 inputatuei 20.000 euro eskatu dizkiete. Simbolikoak dira, azkenean. Gu ez gaude benetan hori bilatzen. Gu bilatzen duguna da, hemendikan atera daitekeena da, izatea da, legeak jartzea segurtasun perimetro hori esaten duena, ez duena esaten zenbatekoa izango den, epai batek jasartzea zenbatekoa den. Eta esatea, 100 metrotakoa da. Zeran, karo, 3 urte hauetan, daramazkigunak, 100 metrotako urruntza agindu hauek indarrean daudenetik jarraitzen dira jartzen, 100 metrotara. Egon daitezela hor, zeran guk nabaitu dugu segulako aldaketa. Hemen ez dago presiorik, ez daukagu horrelakorik, ez ditugu ikusi ere egiten. Orduan, ez guk, ez pazienteak, ez ezer, orduan, asko ze lasaiago sartzen dira, ez dute horrelakorik egiten. 100 metrotara hemen Donostian adibidez da, EASO plazatik aratago, orduan, eta ikuste dituzuna dira, 2 pertsona portal baten barruan sartutako horrela kartelekin, eta ez dago ezer inguruan, ez dezu ikusten, ez dituzu, orduan, zu etzoaz, horretik jende guztia paratzen da, zu etzoaz, pazienteak horretik ez dira pasatzen, ez dira, eta orduan, ez du eraginik egiten. Ikusi dugu 100 metrotako perimetro horrek funtzionatzen duela. Orduan, hori da nahi duguna. Eta hori lortzen badugu baita, orduan, bai Euskararen eta estatuko beste klinika guztietara luzatzea auzi hori. Eta orduan, ez gara bakarrak jasatzen hau jasatzen dugunak. Estatu mailan baita, beste klinika asko jasatzen dituzte baita. Orain epaitegiek zer esango itxaroten ari dira, baina bien bitartean antiabortistek 100 metrora jartzen jarraitzen dute urtean 250 egunez. Epaiek perimetro neurtu bat ezartza espero du Askabide klinikak. Eta bihar hasiko da Durangoko azokako 60. edizioa eta urtero moduan jarraipen berezia egingo dio Amaikak. Jarraitu Durangoko azokaren berri Amaikan. Durangoko azokaren 60. edizioa abenduaren 5-tik 8 egingo da. Eta aurten Amaikak lehen aldiz erakusmaia izango du bertan. Erakusmaia Barrenkalen 027 zenbakian egongo da. Amaikari buruzko informazioa eskuratzeko, kontsultak egiteko eta bazkidetzak tramitatzeko aukera izango dute bertaratzen direnek. Horrez gain, Durangoko azokaren berri emango du Amaikak egunero bertatik bertara. Musikariak zein idazleak elkarrizketatuko ditu eta bertan izango diren ekimen berezien berri emango du. Madalenako ermitan lehen aldiz antolatu duten berbagailu gunean ere parte hartuko du Amaikak. Koldo Otamendik gidatuta autoekoizpena izango dute ardatz solasaldian. Eta Aiora Renteria, Ekaitz Etxezarreta eta Uxue Estrada, Zea Maiz, Kaleko Urdangak eta Indabe taldeko kideak izango dira solaskideak. Solasaldia abenduaren 7an izango da ordu batetan, eta Amaika.eus webgunean egongo da ikusgai datozen egunetan. Durangoko azokarekin lotutako programazio berezia ere izango da Amaikan.
Ahotseneak guneko kontzertuak emitituko ditu Amaikak zuzenean egunero. 10:00 azoka telebista saioa izango da ikusgai, eta 10:30 aurrera egun horretako kontzertuak ikusi ahal izango dira berriro. Jarraitu Durangoko azokan gertatzen den guztia beraz, Amaikan. Gure aldetik besterik ez, albisteak unero gure sare sozialetan eta amaika.eu satarian dituzu eskuragarri, Izaki Gardenaken Erio abestiarekin utziko zaituztegu, gu bihar itzuliko gara, bitartean Gabon pasa. Ez du errukirik hemen, Eriok ez du errukirik hemen, gau esartu zaigu etxera, eta ama zendu da, Eriok ez du